zen, oso kerrezpan dima nago. Ondoren beste bi hauek, baina hauek barrura sartu berrean, buelta ematen hasi dira, hortxe, korrekalaria ikusi dituzuelako, nabarren, bat emate kaso ere egin die. Eta hor, bueltak hasi dira, eta minutu eta erdi, ia, bi minutu luzez, egon dira, bueltak ematen, jendea ez dute bilatu, aukera bazuten nahikoa, zer egin olakoetan, hor, jendea lepo dago, hor, tarteko pasillo hori, kailekoia ditzen hori, jendez lepo dago, nora ies egin, nora joan, eta hortxe bueltak egon dira, ez diote inori kolpe egin, baina... Zier. Bai, hori pixaten, entzierroan komentu azuten jarrera berbera erakutzi dute plazane bai, zezen horiek argi ikustu da biltzala, ikullu edo irten bide bila biltzala, normalian animali hauek gregarioa diau da gu bezalaxe, taldia bilatzen dute, eta taldian daudenean normalian ez dute jotzera egiten. Horda norri ikusten da, behaien genetika noble hortaz aparte ere, ba, bueno, gregarioa dian egin hortan, ba, garbi ikusten da, horra diez hor kinua bai egiten du zezen beltzorrek, eta gero, bueno, ikusi dugu ez hor jarrera batzu ba nahiko imprudentiak edota deitzen aizian azena atentzioa, zena ikutzen ebai. Eta, bueno, horra, egin behar dana da pixka bat, lanian utzi, kapotiakin dauden horiei, edota korrikalari profesionalei esan dezagun, ba, utzi behaien lana egiten, horra bat ikendu, hori da. Hor ikusi dargi, ez zen gorri horri nola bota dionez. Hori da, hori da, utzi behar zaina da, hor lanian daudenei, ba, brazaletiakin daudenei, edo hor ikusten doa izaito, hor, bueno, era, erori egin dana, bai, horre korrikalari horiei, ba, pixka bat lanian. Eta baina, bueno, esan dugun bezala, ba, betetontzen da, kanpoko jende asko, ez jakin asko, eta pixka bat, ba, arrisku egoera latzak sortu dia. Baina, bueno, zorionez, ba, zezenen noblezia dela eta ez da ezer larria gori gertatu. Baina, ba, bueno, bai gertatu da, aspaldiko parte zentzierro, ba, desberdin bat edo zirraragarri bat, zen normalian, zezenak korrika entrenatzen dituzten ez, ohituta daude, bai mantxuei jarraitzera, eta atiak, errez identifikatzen dituzte, baina ba, bi zezen hauen kasuan ikusi dugu, ez dutela atia ondo ikusi, eta ate bila zebiltzen bueltaka, bueno, azkenian ja, bideratu dituzten arren. Bai, emozio hondiko lehenengo entzierra ikusi.